la leche. Nico. Nieta. Nico. Hotel Matera igual o beto. Y hongo da vera. Ordena. Seguruen ibiekin ere. Ibiliko da. Errenka. Baina nor jarri egin behar dio beharra duen arreta medikuaren ganani joata ikustea errezen larai, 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 larai ikustea errezeta norbaitekin utzi behar dudala zait garaia Irunen behantzat ez dago ere derra polita paisaia baina vegano ziztrin horrekin ezin liteke lasaia ja pentsatu eta hause da nik hartu dudan epaia Cancún hortatxe gela de adila ez du egingo bidaia larai, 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 larai ez du egingo bidaia Eta estare pa
baina ni sentimendu badaukat, hori da nere kimika. Altza herria nahi dut nik izan, auzoa dena utzita. Altza herria nahi dut nik izan, auzoa dena utzita. Esan dira. Dik esan dira.